Elena Ibáñez. Atzalde hon guztioi. Labur egingo, bueno, saiatuko naiz. Benetan dinotzuet oso unkingarria dala niretzat zuen babesa eta zure elkartasuna sentitzea. Azken finean guzuek barik ez gara inor. Eta ziur nau elkarrekin gure helburua lortuko dugula. Eta helburu hori askok pentsatzen duten baino gertuago dago. Eba izango da Eibarko alkatia. Nik usteet gehienok ezagutzen nauzuela, baina gaur egun ni ez naiz importantia. Arreta bai eban eta bai taldean jarri nahi nuke. Hauteskundeak gertu daudenean politikoen programak eta helburuak beti ona izaten dira, baina programa bakoitzaren atzean pertsonak daude. Hori da niretzat importantena, pertsona. Eta gure kasuan, Eba. Denok ezagutzen ditugun Eban ezaugarriak, baina nik besteak beste bere konpromisoa aipatuko nuke, bai Eibarrekin eta bai Eibartarrokin. Ziur nao, alkate ona izango dala, dudarik gabe. Eta taldeari buruz, zer egin dezaket? Ezinbestekoa zarete. Eibartarrokin duzuen konpromesua eta lanerako gogoa apartekoa da, benetan. Ni 1983an sartu nintzen udaletzian, 2007an utzi, eta urte honetan hainbat talde ezagutu ditu eta beti harro sentitu naiz taldearen partaide izan naizelako. Gaur, gauzak erabat diferentia dira. Badira 8 urte udaletzia laga nuela eta gauzak beste perspektiba batekin ikusten ditut. Ilusioz eta konfiantzaz ikusten dut etorkizuna. Inoiz ez gara egonein gertu, mesedez, tren hori ezin dugu galdu bihar. Hori dela eta jarrai dezagun lanian, elkarrekin lortuko dugu. Eta me vais a permitir un símil futbolístico, porque no me puedo aguantar. Viendo este equipo y viendo esta afición, este partido lo vamos a ganar. Mila esker.